Ibon, noiz eta zergatik sortu zenuten zuek Dale Kandela elkartea? Bueno, Unairen kasuan gure kuadrian bebai kasu bat egon zan, 2016 garren urtean diagnostikoa egin zioten Jaime Lafita deitzen den lagun bati. Eta, bueno, saiatu gintzan laguntzen nolabait bidean akonpainatzen, eta horrela sortu zen. Momentu batetan 2019 garren urtean ja elkartea sortzea erabaki genuen, eta kamisetekin hasi ginean, eta beste hainbat ekitaldiekin, eta gaur egure arte, eta espero dugu etorkizun luzea izatea, eta baliabideak mobilizatu nahi ditu azken finean, diroa lortu, ikerketarako, eta Unai edo Jaime bezalako gaixoentzat eta beraien familientzat laguntzak bideratzeko nolabait, ez? Unai ezagutu dugu, ezagutu ezagun Jaime, nor da Jaime Lafita, nor da borrokalari hau? Da pertsona oso berezia, oso indartsua, eta ez bakarrik fizikoki, ze fizikoki ere harrigarria da daukan indarra. Bera da azken finean Dale Kandelaren motorea eta arima, berak animatzen gaitu pila bat, gauzak egiteko, eta oso persona berezia, oso musikazalea, oso kirolaria, eta nik uste dut Dale Kandelaren oinarrietan hori dagoela azken finean, musika alde batetikan, eta diska bat prestatu genuen oain dela urte bete, Getxo eta Bizkaiko 21 musika talde ezberdinekin, eta egon zan aurkezpen bat gero festarekin, eta honek daukan nik uste dut habilidade oso polit bat dela, nolabait postasuna, edo alduen enean postasuna isladatzen saiatzen dela, eta horrek ematen digu kriston animoa, bizi posandia dauka, eta bidean akonpainatu nahi dugu, eta Jaime bezala, Unai, eta alditugun beste guztiak, ez? Eta familiak ere bai, nik uste familiarena oso unkigarria dela, prozesu guzti honetan ere, beraien papera oso grantxe dalako ere bai, ez? Gogoratzen zara Jaimek gaixotasun nauzuela esan zizuen eguna? Bai, nik eguna ez dut gogoratzen dut zerbait arraroa igertzen genuela, eta kontatu zuenean, kuadria osoa impactatuta, eta jakin barik zen bidetatik jun, ez? Eta gero, gai izan ginen kuadriako eta lagun batzuen artean, edo batzuk gai izan ziren, berarekin batera eta familiarekin batera, impotentzia, amorru guzti hori nolabait zerbait produktiboan bideratuz, eta holan sortu zen Dale Kandela elkartea. Nik uste dut meritua hori gontzala, familia eta oso lagun minak zirenak, nolabait hasi ziren bultzatzen, aurrera eda martxan jartzeko. Eta gaixotasuna ikertzeko dirubilketan aritzen zarete besteak beste ekintza pila bat antolatzen dituzue, azkena, Desafio Brusela izan da. Desafio Brusela, zoain dela urte bete, juntzan Jaime beste taldeko kide batzuekin juntzan belauntzian, Getxotik La Roselera, gauza zan Bruselasera heltzea eta Europako legebiltzarrera nolabait elaren garrantziari buruzko mezu hori eramatea, eta orduan, esan bezala, belauntzian juntzan La Roseleraino eta gero bizikletaz, La Roseletik Bruselasera. Oso gorra izan zen, bero asko pasatu zuten bidean, eta bidetik, jende askorekin egon ziren, eta gero han bertan, partido politiko guztietako taldekidekin, legebiltzarreko presidentearekin ere bai, orain dela hilabete batzuk beste gaixotasun arraro bategatik hil egin zana gainera. Eta oso unkigarria izan zen, eta hortik ero dokumental bat, edo alako kortometraje bat prestatu dugu ere bai, benetan unkigarria dena, eta gonbidatzen zaituztet ikustea, web horrian dago, dalekandela.org web horri aldean, eta oso polita da, eta nik uste dut oso ondo azaltzen duela, ez bakarri gaixotasunaren gauza txarra, baizik eta, Jaimek daukan, eta Jaimen familia daukan biziposa eta aurrera egiteko indarra, ez? Eta horrek ematen dugu indarra beste guzti hori, lanean jarretzeko, ez, aldugun neurrian. Oso okerrez baldin bagaude, Jaime ikusi dugu tandemean, ez da? Bai, tandemean dijoa, eta horregatik hori oso garrantzitsua da jakitea gainera oso gogorra dela tandemean joatea, ze, berak ez dauka kapazidaderik adibez altxatzeko, edo oreka aldetik ere nahiko justu da horrek esan nahi du indarra askorekin joan behar duela, orduan benetan gogorra da. Benetan gogorra da egiten dituen esfortzuak. Tanden dokumental honetan berak esaten du,
lur jota egon arte ibilizala bizikletan aurreko urtean, ela daukaten gaixoen izenean, ez? Eta egia da, egin zuen esfortzua izan zen izugarria, zoragarria eta hunkigarria. Oso pertsona berezia da, eta azkenean kontagiatzen gaitu emozioz eta horrek egiten gaitu ekimenak bultzatzea, ez? Orain festival bat antolatu nahi dugu, bai irailean Getxon, musika, artea, kirola, kasu honetan gastronomia ere, food truckak egongo dira, horren inguruko zerbait, ez? Eta berezik ikusten dugu irriparre asko egiten duen pertsona dela horrekin dara handia emango dizuen oski zuei. Parlamentura, Europako Parlamentura iritsi zinetenean, sentitu zenuten zuen ahotsa entzuna izan zela? Bai, baina gertatzen dena da askotan dela gota bat, ez? Eta azkenean nahi esan duen moduan, hemen diru asko behar da ikerketa bultzatzeko, azkenean ikerketa oso gutxi egiten da gaixotasun honen inguruan, eta diru asko eta baliabide asko behar dira ere gaixo eta gaixo dauden, edo gaixoen familiei laguntzeko, ez? Azkenean dauzkagun prozedurak segurazki administratiboki ere bai ez dira egokienak, laguntza asko behar da. Laguntza asko behar da, eta laguntzak ez datoz beti etorri behar direnean, orduan nik uste dut hori garrantzitsua da esatea, ez? Beharrezkoa dela, alde batetik ikerketa munduan inbertsio izugarria egitea, ze, gaixotasun arraro bat da, baina gerota gehiago dagoena, eta oso krudela dana, eta beste aldetik baliabideak laguntzeko gaixoak eta familiak, ez? Zein da hurrengo erronka? Baduzu zerbait buruan? Beti gabiltza erronka berriekin, diskarena komentatu dizuet, junginean Got Talentera, bebai Telezinkora besti bat orkestera, hori ere bideo oso polita da ikusteko web horrian, ze, umore tanta bat ere bat zegoen bideo horretan. Orain festivala, iraian, Getxon, musikarena, arte esposizio bat egin genuen, eta gero gure arlo garrantzitsuenetariko bat gure denda da. Dalekandela.org horrian horrelako kamisetak eta jertxeak egiten ditugu, da gure irudia. Eta gaina irudia oso berezia guretzako, ze irudia hau da Jaime ikaslea zenean berak egindako marrazki bat. Momentu batetan, kuadriako batek kasualidadez aurkitu zituen marrazki hauek, eta lagunen bidai batetarako kamisetak egin genituen holan informalki, eta gustukoak esan genituen, eta hau bihurtu da ja Dalekandelako logoa, eta dauzkagun kamiseta guztiak eta jertze guztiak eta pola dana daude inspiratuta Jaimeren marrazkietan, ez? Eta irudi horrekin hasi zen nolabait ere dena, ez da hori izan zen elkartearen astapena? Hau da, bai. Ederki. Eta oso polita eta oso ondo sentatzen dago, bai. Ederki. Hori ere bai. Bai, horixe.